ameslariak gara, bai. Araba, Euskal Herri, mundu eta gizarte hobe batekin sinisten dugu. Araba duina, anitza, feminista, berdea, justizia sozialean oinarritua. Finean, araba bizi batekin amesten dugu, eta horretan aritu gara. Eraldaketaren indarrak batu, herrialde osora zabaldu eta txoko guztietara heldu. Eta herrialdearen lidergoaren borrokan bete-betean sartu, horiek izan ziren, oin 4 urte gure buruari jarri genizkion helburuak. Esan eta izan, pixkanaka baina modu sendoan. EH Bildu araba osora zabaltzen ari da. Azken mugarria, 2019ko udal eta foru hauteskundeetan. Orduan, Arabar Errioxan, EH Bilduk lehen alkatetza eskuratu zuen, Samaniego nain zuzen ere. Sorpresa bat izan zen, harridura eta sinesgaiztasunetik proiektu berriak abian jartzeko ilusioa eta gogora igaro ginen. Une gogorrak ere izan ditugu, batez ere niko kidearen bat-bateko heriotzagatik. Baina lehen eguneko ilusioarekin lanean jarraitzen dugu. Baita Argantzonen ere. Jauzi kualitatiboa izan zen eskualdeko mapa politikoan. Gure ipar orratza galdu gabe, trebinotarren borrondatea errespetatu behar dute, eta integraziorako bidean atsedenik gabe lanean jarraituko dugu. Guztira, 122 zinegotzi, 12 batzarkide, 11 alkatetza, beste 4 herrietan gobernuan, 6 legebiltzarkide, eta bitan jarraian, pos handia eman zigun Madrilgo Kongresurako ordezkari bat. Herriz-herri lanean jarraitzen dugu, neka ezinak garelako. Gelditu gabe, eta inoiz etxi gabe. Aurrera egiten ari gara. Que desde lo pequeño se pueden hacer grandes cosas y que en Asparrena estamos haciendo nuestra aportación a la lucha contra el cambio climático y la transición energética. Lo hacemos convencidas de que en la medida de nuestras posibilidades podemos poner nuestro granito de arena en un reto que nos incumbe a todas y a todos. Asko dira egindako proposamenak. Akordioetara heltzeko prestutasun osoa dugu eta batez ere soluzioak eta ekimenak mahai gainean jarri ditugu. Pandemian zehar demostratu dugu eta egunez egun merezi dugun Araba eraikitzeko lanean ari gara. Anitzak gara, ausartak ere, eta nola ez, arduratsuak. Esaten duguna egiten dugu, eta dugun honena emateko prest gaude beti. Horregatik, ameslariak bai, baina ametsa egia bihurtzeko prest. Merezi duzun herria egiteko prest. Oso esanguratxo da, Araban azken hamarkadetan emandako eraldaketa. Eta ez da kasualitatea. Borroka askoren ondorio izan da, eta baita ere, jende askoren inurri lana eta komunitatea osatzen dugun jende askoren lanari esker. Izan ere EH Bildu ez da ezer jende guzti hori gabe. Erronkak hor dirau, ez digu inork ezer oparituko, eta lortuko dugun Euskal Errepublika borroka hauen baloreetan oinarrituko da, eta orduan bai, orduan egingo dugu negar, aurrekoi eskerrak emanez. Tenemos ganas, tenemos estrategia y sobre todo os tenemos a vosotras y a vosotros, así que aurrera y adelante, aurrera Araba.